Bueno, ikusi dugun bideo honetan, ikusi dugu eguzki eklipse bat, bai? Baina, hau da eguzki eklipse bat, baina gure planetan bi eklipse mota egoten dira, bai? Alde batetik, eguzki eklipse bat, ikusi dugun bideoan, dala ilargisa lerrokatzen danean lurran eta eguzkiaren artean, eta ilargisan itzala lurrera iristen dan. Hori da ikusiko duguna abuztuak 12 hemen. Eta bestalde emoten die bai, ilargi eklipsiak, bai? Nun ilargisa, lurra lerrokatzen dan ilargisa eta eguzkiaren artean, eta lurran itzala, ilargira iristen dan, eta ikusten da ilargisa, ilargi eklipsetan, kolore gorrizka polit batekin. Bi hauek gertatzeko ilargisa fase konkretu baten egon behar da. Hemen ikusten duzuen moduan, ilargisa lurrarekiko orbitan dago, eta ilargisa lerrokatzen danean lurran eta eguzkisan tartean daukagu ilargi berrisa. Eguzkisa jotzen dut eguzkisan argisa iristen da beste aldetik, eta guk orduan ez dugu ilargitik ikusten zeruan. Fase honetan bakarrik gertatu leke eguzki eklipse bat. Aldiz, ilargisak bere orbita jarretzen da lurran inguruan, eta beste aldera iristen danean, orduan baia eguzkisan argisak bete-betia jotzen dutza, eta guretako daukagu ilargi betia. Fase honetan bakarrik gertatzen die ilargi eklipsiak. Bueno, barduan erreza moten dago, ez? Hilabetera moten dutza huelta bat ilargisak lurrai, orduan hilabetero ikusi beharko ginuke eguzki eklipse bat eta ilargi eklipse bat. Baina hori ez da gertatzen. Eta hontzen ikusiko segatik ez da ikusten hilabetero. Adibide batekin, maketatxo batekin, erreza ikusteko hor baino. Basketeko hau izango da eguzkisa, pelota hau. Hemen dako Neptuno, baina izango da lurra guretako. Eta eskupilotako pilota hau izango da ilargisa. Lehenengo klabia. Hemengo plano hau, ikusten duzuen plano hau, da lurrak eguzkisan inguruan biratzen daben planua. Plano horri ditze jako ekliptika. Zer gertatzen da? Ilargisak lurran inguruan ez dabela ekliptikan inguruan biratzen. Ilargisan orbita, ikusten da aro hau? Ilargisan orbita 5 gradutan dago inklinauta ekliptikarekiko. Orduan, pasatzen dena hau da. Eguzkisa, lurra eta ilargisa hueltaka. Hemen dagonean, lerrokatuta ere guretako da ilargi berria, lurretik ez dugu ilargirik ikusten, argisak hemendik jotzen dutza, baina ez dago eklipserik. Zergatik? Bere eguzkisak lerrokatuta dago eta lurrakin, baina ilargisan itzala lurran azpitzi paratzen da, ez dago eklipserik. Jarraitzen dago ilargisak bere orbita lurraren inguruan, eta hemen, ez dago ilargi eklipserik ez da motel. Zergatik, lurran itzala bere azpitzi pasatzen dalako. Doia lurra, eguzkisan inguruan mobitzen, eta hemen dago gakua. Ilargisa, doia bere orbita, pentsau parez pare nagola, eske bestela ez duzu ikusi behar. Baina eguzkisan parez nagola, pentsau. Doia ilargisa bere orbitan bidea egiten, eta hemen dago klabe importantiena. Ilargisak gurutzatzen dau nodua. Nodua da, ekliptika gurutzatzen da momentuan bere orbitak. Eta orduan, hemen, momentu honetan, bai dako eklipse bat, lerrokatuta ere eguzkisa, lurra eta ilargisa. Eta gaina ilargisa dago noduan. Orduan, ilargisan keizpia lurrera iristen da. Hemen emango zen eguzki eklipse bat. Eguzki eklipse bat daukau, orbitan jarratzen dago ilargisak, eta 15 egun barru, gertatzen da ilargi eklipse bat. Lerrokatuta da ere, ilargisa noduan dago, eta heltzen jako lurran itzala bertara. Jarraitzen dugu hemen, eta berriro ez dakau eguzki eklipsetik. Itzala ilargisana gainetik doia, eta hemen lurran itzala azpitik doia. Hemen garenian, nezen jausten, berriz tokatzen da eklipse bat. Hemen txen eguzki eklipse bat, eta hemen txen ilargi eklipse bat. Horregatik urtean, gutxienez, bitan emoten dira eguzki eklipsiak gure planetan. Gutxi gora bera bai? Jarraitzuko orduan.
Guretako eklipse bat gaur egun fenomeno astronomiko bat da, baina ez da beti hola izan. Oin ikusiko lau historia kontaukou, ikusiko zibilizazio zarrak, nola bizitza zituzten eklipsiak, eta nola pasau ginen beldurri izatetik ezagutzara. Txinan gare, Kristo horretik 2127 urtean. Enpera horian gortian, Xi eta Jo astronomuak zerua behatzen dabe egunero. Euren lana ez da zientzia hutsa. Eguzkixan eta iargixan mugimenduak enpera horian boteria adirazten dabe. Baina egun baten zerbait gezki juntzan. Eguzkixa iluntzen hasi izan, eta gure astronomuak berehala jakin zeben, arazo larri baten aurrian zerela. Herriarentzako erantzuna garbizia zan. Dragoi bat zeuan eguzkixa jaten. Iztia uxatzeko zarata egiten zeben, daporrekin eta oihuekin. Azkenian, eguzkixa berriro agertu zan. Dragoiak alde inomen zeban. Baina Xi eta Joren patua esan hain argitsua izan. Esaten da, enpera horiak heriotzara zigortu zitzula eklipsea ez aurreikustearen. Izan be Txinan, eklipsia ez aurreikustia esan akats zientifikoa. Enpera horian kontrako mehatxu bat zan. Mesopotamiara goia, zoindala 2500-3000 bat urte, Tigris eta Eufrates ibaien artean. Bertan, astronomuak zerua behatzia botere kontua zan. Eta eklipsiak jainkoen mezu zuzenak bezala ulertzen ziren. Astronomo apaizek zerua behatzen zeben gauero. Eta eklipse bat oso seinale larrixia zan. Erregiantzako, zoritxarra ere horiotza ekarri altzeban. Mesopotamiara kontalatu zien, batez be ilargi eklipseekin 18 urtetik behin antzerako eklipse bat repetitzen zala, bale? Zikluak ikusi zituzten zerela zeruan. Zerua esala kaosa, bale? Zerua errepika huitzen zan. Eklipsia gertu zeuala uste zeben hortan, erregia iezerrez pasatzeko irtenbide harrigarri bat asmatu zeben. Benetako erregia askuta huitzen zeben, eta errege ordezko bat jartzen zeben. Eklipsia heltzen zanean, zoritxarra, errege ordezkoari gertauko jakola usten zeben. Behin rituala amaituta, behin eklipsia ukatuta, errituala bukatzen zan. Errege ordezkoak entzen zeben eta benetako erregia jartzen zeben. Zikluak aurreikusteko gai zien, gutxi gora bera, baina horrek ezeban beldurra desagerrarazi. Mesoamerikan gare oin. Gaur egungo Mexiko eta erdialdeko Amerikan. Maia eta azteken munduan, zerua jainkoen borondatean islada zan. Eta eklipsiak mezu arriskutsuak ekartzen zituzten. Batez ben maiak, astronomia maia oso altua zeuken. Iargixan, eguzkixan eta planeten mugimenduak zehaztasunez neurten zituzten. Alata be, beldurra esan desagerrarazi. Eklipse bat etortzen zanean, eguzkixa ahul zeuala pentsatzen zan, jainkoak azarrez zerelako. Eta horregatik, erritualak itzen zituzten, eguzkixa berriz indartsu jartzeko, berriz indartsu itzeko. Erritualak, otoitzak, opariak eta batzutan, baita sakrifizioa bebai. Helburua, eguzkixa berriz indartsu itzia zan. Eguzkixa berriz irtetzen zanean, rituala bukatu zan. Momentuz, jainkuek mundua barkatu zeben. Honek be, astronomia maila altua zeuken, baina hondekan eklipsei beldur zeuken. Greziara goiaz. Kristo horretik 585 urtera. Bertan, filosofuak natura ulertzen saiatzen dira. Kaitzak, terremotuak, baita zeruko fenomenua bai. Haietako bat Milesioko Tales da.
Tales filosofua zan, baina baitza matematikarixa eta astronomia zalia. Esaten da, bere izan zala lehenengua, eklipse bat aurre ikusten. Aurre ikusi zeban eklipse hori, Lidiaren eta Mediaren gerra batian emontzan. Borroka hasteko zori izan zeuan, eta gainera borroka odoltsua izango zen. Baina bapatian borroka betian, eguzkixa itzaltzen hasi zen. Eta soldaduak beldurrez eta oiuz gora begiratu zeben. Eklipsia jainkoen mezu bezala ulertu zeben, eta bakia firmau zeben. Esaten da, eklipse batek gerra bat amaitu zebala. Baina historia honek beste zehorze simbolizatzen dabe bai. Lehen aldiz pentsauzan, eklipse bat izan altzala zeruko gorputze mugimenduan ondorixua, eta ez jainkuen zigor bat. Irudikatu bapatian zerua iluntzen dala. Ez abisurik, ez azalpenik. Milaka urtez, gizakiak eklipsetara beldurrez begiratu dau. Txinan dragoia zan. Mesopotamian erregiantzako zori txarra. Mesoamerikan aldiz, unibertsuan oreka jokuan zeuan. Eklipsia ezan fenomeno astronomiko bat. Mezu bat zan, abisu bat, zigor bat. Baina pentsau, ze gertatzen da norbaitek esaten badau, nik hau noiz gertatuko dan badakit. Kristo horretik 6. mendia. Bi armada elkarren aurrian. Gerra hasi behar da, eta bapatian zerua iluntzen da. Esaten da, Milesiako talesek eklipse hori aurre ikusi zebala. Egisa esan, ez dakigu nola zeban. Agian zikluak ezagutzen zitulako. Agian suerte hutsa izan zalako. Baina berdin da, lehen da biziz, bate pentsau zeban, eklipse bat esala zeruko izaki baten zigorra. Baizik eta zeruko gorputze mugimenduan ondorixua. Eta hortik aurrera, mendez mende, gizakisak zerua behatzen jarraitzu zeban. Kalkuluak ataratzen, behaketa zorrotza bakitzen, eklipsiak hobeto ulertzen. Eta 1919 urtean, beste eklipse bat egon zan, unibertsua ulertzeko modu berri bat ekarri zuzkuna. Bueno, ipatutako eklipse hori ikusiko boin zer gertau zan. Mendietan ziar gravitatea indar bat bezala ulertu dugu, bai? Newtonen arabera, bi gorputzek elkar erakartzen zeben, distantzian eragiten daben indar ikustezin baten ondorioz, bale? Baina 20. mende hasieran, Einstein etorri zan eta galdera bat intzeban. Zer gertatzen jako? Espazio bai, objektu oso masibo bat dagonean, eguzkixan moduan adibidez. Bere erantzuna iraultzailea izan zen. Gravitatia esan indar bat. Espazioan kurbatura zen. Eta hau ulertzeko, daukatemen lau laguntzaile txiki egon gana ensaiatzen, etxian, eta ez badie damutu, ona egoko diontzen bertan. Batoz. Txalo gane laguntzaile haue, mesedez. Venga, hartu. Vale, gerturatu pizkatxo bat. Gerturatu. Bai, vale, zatiratu. Vale. Vale, guk irudikatuko hau, Einsteinen adibide hau esplikatzeko, irudikatuko hau espazioa izango balitz bezala, bale? Trampa pizkatekin, zergatik hau bi dimentziotan dago eta espazioa 3 dimentziotan dago, bale? Orduan, espazioa zuzena bada, espazioan doiazten gorputzak bide zuzena jarraitzen dabe. Bai? Ikusten dugu, zuzen doiaztela. Baina,
Einsteinek esan zeban, adibideekin jarraitzeko, espazio horretan objektu oso masibo bat baldin badago, eguzkia bezala, espazioa kurbatu egiten da, bai? Eta orduan, objektuak, espazio horretatik doiaztenak, jazta bide zuzena jarraitzen. Baizik eta espazioan, deformatutako espazio horren kurbatura jarraitzen dabe. Bai, ikusten da? Hori izango zen, Einsteinek esan zebana. Espazioa, eguzkia bezalako objektu masibo batek, kurbau itzen dabela. Bale, eskerrik asko zuen laguntzagatik. Einsteinek iragarpen oso argi bat intzeban. Eguzkian ondotik pasatzen den izar baten argisak, espazioan kurbatura hori jarraituko dau, eta tokiz mobiduta ikusiko ginukegu lurretik. Zein da problemia? Eguzkia oso dizdiratsua dela, eta ezin dugula ikusi eguzkian atzian daren izarrak. Beraz, teoria hori bazeuan, baina demostratzia zaila zen, hori imposiblia. Ero hori emoten zeban. Eklipse oso baten zerbait magikoa gertatzen da. Ilargiak eguzkia estaltzen dau, eta momentu hortan ilundu ditzen da, eta fondoko izarrak ikusi einke begibiztaz. Vale? Momentu horretan, gau bak irauten daben minutu ero segundu gutxi horretan, izarren posizioa neurtzia posible da. 1909 urtean gare, eta hemen gauda Frank Dyson, astronomua, bera esan oso Einsteinen aldeko teoria, jakon gustatzen Einsteinen teoria gehiagi. Gainera, lehenengo gerra mundiala eta geroko urtia die, eta Einstein alemaniarra da, eta bera esan Einsteinen oso aldekua. Berak nahi zeban Newtonen teoriak, bale? Baina hemengo hau, Arthur Eddington, bestelakua zen. Berak uste zeban, zientzia nazioen gainetik zegoela. Eta gainera Einsteinen teoria hau, proba behar zela uste zeban. Orduan, Eddingtonek Dyson konbentzidu zeban, eta juntzien eklipse bat neurtzera. Eklipse baten atzian daren izarren neurketa aitzera. Bat juntzan, Dyson juntzan Ego Amerikara, eta Eddington juntzan Afrikara. Bale? Eklipse horretan gainera eguzkia egongo zen izar oso dizdiratsuen onduan. Aukera zan paregabia Einsteinen teoria hau ziurtatzeko agian aukera bakarra urtetan euki altzebena. Astronomua juntzien argazkiak etara zituzten, eta gero konparauz zeben argazki horrek eguzkia ez zeuan beste momentu batekin. Eta, bai, ikusten zen, Einsteinen teorian, esaten zeban bezala, momentu baten izarren posizio naturala baldin bazan, horixa dagona, eklipse momentuan izarrak pixkat desplazauta ikusten ziela. Eguzkitik zenbat eta gertuago izarrak, gero eta desplazautuago dare. Segatik, espazioa kurbauta zegoelako, eta argi hori gure begizetara heltzen dalako beste modu baten. Ontzen ikusiko dugu. Hemen dago lurra, ilargia eta eguzkia, bale? Eta hemen dago izar bat, hori bere posizio naturala. Hemen lurretik, hemen eklipse bat dago, lurretik, hemen ilargia dago eguzkia tapatzen, guk izar hori hor ikusi beharko ginuke. Bale, ze pasatzen da? Esan dugun bezala, eguzkia bezalako objektu oso masibo batek, espazioa deformatzen dau, eta orduan, hemen egon behar zan, izar horren argisa, kurbatura hortatik bidaiatzen dau, gure ganaino, eta guk izarra beste posizio baten ikusten dugu, eklipse baten, bale? Ikusten dugu, hemen ikusi beharko ginuan, baina ikusten dugu hemen mobiduta, bale? Eguzkian atzetik, argi horrebe, kurbatura horretatik bidaiatzen da belako. Einsteinen aurre ikuspena baiestatu zen, Einstein famosua izan mundu guztian, eta erakutzirozkon gravitatia ulertzeko modu berri bat. Eta baita, espazioan argisak be, espazioan forma jarraitzen da bela. Ez bakarrik planetak eta asteroidiak. Argisak be, espazioa kurbauta baldin badago, bide kurbatu hori jarraitzen dugu. Einstein famosua izan duten bezala, eta oindala milaka urte eklipse batzuk
bildura moten soskun bezala, 1919ko eklipse honek, ez jakintasunetik eta da soskun. Baina eklipsiak ez dira bakarrik lurrian emoten. Eguzki sistemako beste toki batzutan emoten die. Adibidez Jupiterren, hemen ikusten duzuen itzal hau, da Io satelitiak, bere gertuko sateliteak indako eklipse bat. Ikusten duzu keizpia oso borobia, oso perfektua, oso zorrotza, oso definitua dela. Iargixia lurrian ez da olako keizpe perfektu irikitzen. Hemen segatik bai, Jupiterretik eguzkisa, lurretik baino asko zurrutixau dago, eta horrek itzen dago keizpe hau izatea zorrotzagoa. Aldiz Marten eklipsiak oso diferentia die, oso bestelakoak. Hemen ikusten duzuen argazki hau Perseverance roverrak ataratakoa da Marteko gainazaletik, eta hemen dagona pasatzen iargixan paretik da, eguzkian paretik, da Phobos satelitia. Marte dauka bi satelite, Phobos eta Deimos. Bisak txikisa die, asteroide itxurakoak. Ez diako forma borobila, grabitateak ez dutzelako forma borobilik emon, bale? Txikisa dielako, masa gutxi daukelako. Orduan, pasatzen danean, Phobos, Marteen eguzkian aurretik, eklipsian efektorik ez da igartzen apenas, planeta ez da iluntzen. Lurreteko oso bestelakoak die bertako eklipsiak. Baina eklipsiak urrutixau izarretan emoten die. Hemen badago izar bat, Perseo konstelazinuan, deitzen dana Algol. Arabiarrez, Deabruaren izarra deitzen da. Izar hau, 2,8 egunetik behin, dizdira geizten dau pila bat, izarrak. Begibiztaz ikusitzen da. Argixa dizdira geitzitzen da bela. Zergatik? Lurrian, iargixak eguzkisa estaltzen da moduan, hemen, izar batek beste izar bat estaltzen da belako lurretik ikusita. Bertan, izarren arteko eklipse bat egoten da. Horren ondorioz, dizdira geizten da. Hau da Algol, ez da benetan izar bat, da sistema bat osatuta bi izarrez, Algol A, urdin hau, eta Algol B, horixa. Zein da beru hau bizetatik? Tantzuten. Oso ondo, hor bat badago astronomia zehose dakizena, bai. Algol A, 13.000 gradu inguru bere azalian. Eta Algol B, 4.500 gradu inguru bere azalian. Die bi izar, esan duten bezala, elkarren artean orbitatzen, elkarren artean bueltak emoten. Hemen, Algol A, Algol B aurretik pasatzen danean, argixa, sisteman argixa apenas geizten da. Izarren argixa lurretik ikusita apenas geizten da. Aldiz, Algol B, izar dizdira gutxien itzen daben izarra, izar dizdiratxoa aurretik pasatzen danean, sisteman izarra argixa barkatu, mordua geizten da. Ikusten duzue, bi egunian behin, ikusten da bela piko bat bera argitasunana. Udan zaretenean Perseiak ikusten, gogoratu, begiratu Perseo konstelazioa, hemen dago Algol, eta bere dizdira geitzitzen da, eklipse baten erritmora. Txapa teoriko udan eta gero, heldu gaia aurtengo abuztuko eklipsieko gauzatxo batzuk ikusteko momentura. Abuztuela 12 goiaz, eta ikusiko un eklipsia hau izango da, bai. Hemen dago franja bat, osotasunan franja, hemen barruan gau ezingo da. Hasiko da Rusian, Ozeano Artikoa pasauko dau, Groenlandia, Islandia, itxasotik jarraitzuko dau, eta Iberiar penintsulara iritsiko da. Beste modu bat ikusteko, ja lur esferiko erabilita, eta mapia pixkat realistikoa ikusten daula. Rusiatik dator, Groenlandia, hemendik pasatzean, Islandiako kostan, itxasuan, iraungo dau geixen gauak. 2 minutu eta 18 segundu. Jarraitzuko dau bidiak, eta sartuko da Iberiar penintsulara eklipsia. Ikusten duzuen gris honedanean, eklipsia ikusiko da, baina partzialki. Ikusiko da, toki askotatik eguzkizai zatitxoa falta jakola. Hemen askotan ikusi zen dugun bezala. Nun ingo da gauez, bakarrik, ikusten duen ikusiko zuen pasako da mantxatxo bat,
franja txiki horretan bakarrik ingo da gabez, eta gu suertia dugu hori hemen gertako dela. Gabez itzen danean, osotasunan franja horren barruan baldin bagare, iargixak eguzkixak estaltzen danean ikusiko duguna da, ikusten duzue, perfecto estaltzen dau, eta ikusten duguna momentu horretan begibiztaz ikusi alda, ja babes betarrokoak enduta, eguzkixan korua ikusi genke begibiztaz. Eklipsiak bi motatakoak egon lehizke, bale? Aurten ikusiko duguna eklipse osua izango da, eta hurrengo urtean 2027an Iberia penintzulan hegoaldian bebai egongo da, eta ikusiko da bebai eklipse oso bat. Baina, iargixa lurra eta eguzkixan arteko lerrokaduran arabera, iargixa pizkatxo bat urrutixeo baldin badago aurtengo udan baino, eklipse honetako momentu horretan ikusiko dugu ez da bela eguzkixa osorik estaltzen, bale? Eraztun itxurako eklipse bat ikusiko dugu. Baina hemen ez jako eguzkixai koroia ikusiko. Politxa izango da, baina ez jako koroa ikusiko. Eta zein da osotasunak ingo daben bidia hemen, ikusten duzuen toki ilun honetan gaba ingo da 100%, bale? Hemen oso portzentai handixan, adibidez Geronako kostan 188 loreltzen da, eta Gibraltarren 183 inguru, baina, bueno, nahiz eta 180 estali, ez da gabe zitzen, ez da nahikua gaba itxeko. Hau izango zen, keizpia jarraitzuko daben bidia. Zein izango da egoeria debagoienean? Begiratu, justo erditzi zatitzuta gare. Arrasate, Eskoriatza, Txabaleta, Oñati, osotasuneko franja barruan dare, hemen gaua ingo da, segundu batzuz, gainera. Aldiz, Bergaran, ez da gaua ingo, Elgetan bez, eta Antzuolan bez, bale? Ze pasako da Bergaran? Honako hau. Hori ikusi duzuen berde hori da, eguzkixa eskutatzen dela horizontian, ez dugu eklipsian, bigarren fase partziala ez dugu ikusten bukatzen, eguzkixa eskuta dutzen dalako. Bale, bueno, ikusi duzuen bezala, estaltzen dugu praktikamente eguzki osua, eta esango duzu, si superrendo ikusi dugu etxetik. Ez da bergatik ez da inondo ikusi behar, adibidez, konparatzen badugu, eklipseko franjako erdialdian ikusiko dan bezala, adibidez, Lerman, begiratu zelako diferentzia. Bergaran ez dugu eguzkixan kororeik ikusi, eta aldiz hemen, ikusten da korua, minutu eta 55 segundu inguru. Baina ez da eklipsia bukatzen ikusten, gutxi falta jako, baina hemen ez da bukatzen ikusiko, eguzkixa eskuta dutzen dalako hortzimuga atzian, bale? Zela ikusiko da Bergaratik. Hau da, eklipse fase partzialan hasieria. Ikusten duzue, eguzkixa eta iargixa dago eguzkixa ikutzen, partzialtasuna hasten da, eta Bergarako frontoian baldin bagare, ikusiko fase partzialan hasieria, baina hemen geratzen baga despistauta, osotasuna, kaldungo ginun, etxia darelako. Zein da eklipsen arazua, fase partziala hasten danean, eguzkixa dagoela ja bastante baju, bai. Gure buru gainean 80 gradura, 45 gradu izango zen hau, eta eklipsia partzialtasuna hasten danean dago 17-18 gradura bakarrik. Oso baju dago. Eta eklipsian osotasuna heltzen danean 8 gradura horizontian gainetik. Orduan, importantia da, toki bat bilatzia etxe bizitza barik. Jarretzen dago aurrera, matxategira goiaz, eta hemen fase partziala bastante elegante ikusten da, hor goizan eguzkixa, eta osotasuna ez dut esan behar, Bergatik osotasuna ez da ikusten, baina eklipsian gehiengua helduko ginen eta hor ikusiko ginen. Hemen San Martin ingurutik, partziala, osua hor justo mendixa ikusten dago nian, osua ez barkatu gehiengua, ez da osotasuna ikusiko Bergaran. Eta, ikusten duzue, gero pizkatxoa berandu hau, bigarren fase partziala jaztu ikusten zer.
Bale, esan dut zuten bezala, eguzkixa horizontiarekiko eklipsia azten danean oso baju dago. Bergara momentuz, hemen ikusten dira mantxa honek, keizpiak die, Bergara hondik nahiko eguzkitzu dago ordu horretan, atzaldeko 7:30 hasten da. 7:32 barkatu, hasiko zen fase partziala. Osotasuna heltzen danean, eguzkixa esan duten bezala oso baju, eta adibide hau da oso adibide ona, ze zuhaitz batek, mendi batek, etxe bizitza batek, osotasuna ikusteko, maksimoa ikusteko, inaldozku molestau. Ordu horretan ja, gehiengoan dagoen momentuan Bergaran, ja Bergara keizpetan murgilduta, eta 9:10 gutxi inguru, ja ez dago eguzkirik hemen besta, hemen mendi horren atziaren nago zen eguzkixa. Bale? Ja Bergara ordu horretan, praktikamente keizpetan. Zein da alternatibia? Eklipse bat bizi nahi badugu gure baiaran, bai Bergaran, ero bai Arrasatera junda osotasuna ikusteko, Arrasate osotasunan barruan nagolako, toki altu bat diabiau. Toki altu bat bilau, hortzimuga garbi dagona, ez dagona etxe bizitzaik, eta hor, eguzkixa eklipsia ikusiko guinuan, bentsat, hortzimuga atzian eskutatzen danera arte. Bergaran alternatibia, badibidez, itxumendira igotia izan leike, bai? Paradogikoa da zerbait ikusteko itxumendira jutia, baina aukera hona da Bergaran. Bale, segundu bat, bale. Ikusten dozu hemen dago itxumendi, partzialtasun hasieran eguzkitzu dago, gehiengo momentuan be eguzkitzu dago, eta ja bakarri sartuko zen keizpiak, praktikamente eskuta bedanean eguzkixa hortzen mugan. Zeran ikusiko duguna osotasunako franja barruan baldin bagare. Hasiera baten ikusiko fase partziala, eta hasieran aldaketak ez die asko igarriko, eta gutxinaka jongo igartzen eguzkira begiratzen badugu, babes beta aurrekuekin, eguzkixai zatitxoa falta jakola, bai? Iargisa dia badoia poliki-poliki bere aurretik pasatzen, bere aurretik sartzen. Poliki-poliki jongo da eguzkixa jaten, eta fase honetan be, 180 janda baldin badauka be, ondoekan ez da gabezitzen. Osotasunera iristeko gutxi falta danean, ikusiko ditugu beiliren perlak. Ilargixan lurrazala ez da laua. Dauzka mendixak, aranak eta kraterrak. Orduan, ilargixan ertz hori eguzkixan ertzera gerturatzen dagonean, eguzkixan izpixak zatitxutzen die, aran, krater, mendi horren tartetik, eta ikusiko ditugu perla itxurako argi izpi hauak. Osotasunera iristeko oso gutxi falta danean, ja beiliren perlak atzian utzita, geratzen da momentu baten azkenengo eguzki izpixa sartzeko aran horren tartetik, eta ikusten da, argi izpi handi bat sartzen, eta eguzkixan korua be ikusten da. Hone ditzeko diamantezko erastuna, da eguzki eklipse baten fase oso ikoniko eta polit bat ikusteko. Eta azkenik osotasuna. Osotasunean ze ikusiko, bada momentu bakarra, babes betaurkoak kendu alditzugunak, eta eguzkira eklipsera zuzenian begiratu. Momentu horretan ikusiko dugu eguzkian korua, da eguzkixan kanpoko atmosfera moduko bat, eta bitxikeria bezala, eguzkixan gainazala 4.500 gradu ingurura baldin badago, eguzkixan korua bapatian 3 milioi gradutan dago. Segatik, ez dakixe, ondikan ikertzen da bizte. Bada momentu bakarra hori ikusiko ginuana, begi biztaz. Antijo bakenduta. 2007an, abuztuan bizan, Iberiar penintzulan, Afrikako iparraldian eta ekialde hurbilan beste eklipse bat ikuiko. Kasu honetan bai, eklipse oso bat izango da, eta esaten da izango dela oso espektakularra, segatik geixen gaua luzien izango da tokixa, Egiptoko non baitzen da, nesakoratzen duen, baina Egipton da, eta irango da gauak 6 minutu eta 18 segundu. 2028an, berriro, beste eklipse bat daukau, momentu honetan izango da urtarrian 26an, eta izango da neguan eta atzaldian. Orduan berriro, atzaldeko 5 inguruan uste dela, eta eguzkixa
egongo da hortzi mugan berriz nahiko baju. Kasu honetan, ez dugu ikusiko eguzkizean korua. Hau izango da, eraztun itxurako eklipse bat. Kantxe sartuko da ikusteko gomendio batzuk eklipsia nola ikusi. Bueno, lehenengo eta importantiena, bale? Esan dugun bezala, franja honen barruan bakarrik ingo da gabez. Orduan, abuztuan 12an, segurazki hemengo asko oportan nengo zate, eta bergaratik kanpo nengo zate, batzu bai, bestatzuk ez, baina asko baliteke baietz. Orduan, galdera inbiajau gure buruari, nune hongo naiz, eta zela nahi dut bizi eklipsia, ez? Igual nago hemen, Geronako kostan, da ikusten da uneko 98an, da, bueno, balio dozta, eta listo. Ero ez, nago franja barruan oporretan, eta nik ondo oso ondo ikusiko bertatik gaua egiten. Ero, franjatik kanpo nago, baina franja barrura sartu nahi dut, bale? Dala nere kasua. Eta gainera, franja barruan, hemen baldin bagare eskinetan, eklipsiak segundu gutxi, segundu gutxi irango dau, baina juten bagare erdigunera, eklipsiak irango dau denbora gehiago, bale? Kasu honetan, Iberiar penintzula maksimua minutu eta 45 die, ez dagoela bat begaizki. Arrazaten adibidez, 22 segunduko gaua eroitzen da. Baina, bueno, nire guztelako motzegi. Beste arau importante bat, gomendio importante bat, dala girua ziurtatzia, bai. Ni guan nago franja barruan, eta esaten da, ze ondo, eklipsia ikusi biot. Baina, egualdizak olako ikuskizun bat zapustu aldozku. Orduan, gomendizua da, egun batzuk lehen hau, egualdizak jarraitzen egotia, ze egual tokatzen jaku, kotxi hartu da kilometro batzuk mobitzia osotasuna bizial izateko. Beste gomendio importante bat, goiz mugitzia. Franja barrura jun nahi badau osotasuna bizitzera, ikusi dugun bezala, eklipsiak lur gutxi ikutzen dago, bai, dauka Urrusiatik irtetzen da, Ozeano Artikoa pasatzen da, Groenlandia, Islandia, itxasoti doia, eta sartzen da Iberiar penintzulara. Lur gutxi ikutzen dago, orduan, franja barruan jauztu darela kolapsauta hotelak, eta kanpinak, eta dana, ez dago tokirik. Orduan, gero, ni bezalako jende gehiago gerturatzen bagara, bai, gomendizioa da goiz mugitzia, segatik, segurazki trafiko mosketak eta egongo dira. Orduan, egunean bertan mugitzen ga oso goiz, abuztuak 12an goizian goiz, aurreko egunean. Lehen esan bezala, mendebaldia garbi. Aurkitu toki bat, mendebaldia garbi dagona, asegura biega, egun batzu lehena bizkatxo bat begiratuta, mendebaldia garbi daukagula, eta ez duzkuela molestako ez etxe bizitzarik, ez zuaitzik, ez ezerk, ez mendirik. Segurtasunez behatu, oso importantia. Eguzkitxak ezin jako begiratu begibiztaz, oso kalte larrixak sortu aldau gure retinetan, ezin jako behitu besta eguzkitako betaurrekuekin, ez eta lehengo argazkizetako negatibuekin, ez eta radiografia batekin, bale? Hemen, begiratu, fase partziala hasten danean, begiratu behar dan, segurtasun geixen daukan momentua, pero behatzen da, parkatu da, behauzio nahi zen hemen, modu seguruna behatzeko fase partziala eguzki betaurrekoa dira, bale? Eta gainera, eukibia dabe hor ikusten duzuen ISO hori, bale? Horrek garantizatzen da belako gure begisa bestia. Hau esan da, itzaldixa bukatu eta gero, laboratorioen eskutik egongo ga, iatarriko lagunak egongo ga betaurreko bana banatzen ikusle bakoitzeko. Así que gero pasau eta eraman antiojo babes betaurreko honek eklipsiaz gozatzeko abuztuan. Ja, ez da asko falta eta. Eguzki babeseko betaurrekoak komenta ditugu, baina teleskopio bat bitxartez begiratu alda eguzki eklipse batean fase partziala, beti be teleskopizua baldin bada eguzki teleskopio berezi bat, ero baldin badauka filtro bat jarrita, bai da, betaurrekoa dauke moduko papel bat, teleskopizioa jartzen jakola goitzan, eta orduan segurtasunez behatzen da, bai eguzkisa. Hori da beste modu bat, eklipse baten fase partziala behatzeko. Baina badare beste metodo batzuk, adibidez, zeharkako metoduak,
hartzen dugu prismatiko batzuk, jartzen dugu objektiboa gora begira eta okularra bera begira, eta proiektatzen dugu pareta baten, kartulina baten ero nun baitzen, eguzkixan irudixea eta juten ikusten partzialtasuna zela doian. Ez dago ezki denbora pasa bezala, ze partzialtasunak ordu bete inguru irango da, orduan, dako denboria, eguzki babes betaurkoakin begiratzeko, ero teleskopio batekin, ero prismatikuekin, ero dana dalakoakin. Denbora egongo da. Denbora gutxi dagoenean da osotasunean. Eta behitu gehinkei bai, espumadera batekin. Esango espumadera batekin? Bai. Gainera behituz lako elegantia, realako eskudakin. Vale. Espumadera batekin zela leik eklipse bat ikustia. Eguzkixan argixa zulo txikitxo batetik pasatzen da momentuan, funtzionatzen dau kamera txiki batek bezala. Bere irudisa proiekta egitzen da. Hemen ikusten dozuen irudi hau, ez da zuluak ezki darela. Da eklipsean irudisa. Milaka eklipse txikitxo dare, o egundaka eklipse txikitxo, bai. Partzialtasuna dago, hemen ikusten du eklipsia fase partzialian. Horren bitxartez, ikusi leke. Ero eskuranak nahi badituzue, bartzen dozue kartei bat, zulatzen dozue karratutxo bat, jartzen jau papel albala, jostorat batekin zulatzen dugu, eta eklipsia jarraitzen dugu, bebai, zulotxo horren bitartez, fase partziala, hola jarraitzeko bidia dago. Ero, gure eskuekin, zulotxo txiki horre simulagoaz, bebai, jarraitzu geinke hola. Eta modu oso politz bat eklipse bat ikusteko. Oin ikusi egun efektu berbera, zuhaitzen oztuetatik pasatzen da eguzkixan argixa, eta reflejatzen dau lurrian, ikusten duzuen bezala, egundaka eklipse txiki. Hori da, modu espektakular bat bai, partzialtasuna jarraitzeko. Beraz, kizue, eklipse bat ikustera jute esatenean, eraman bezu espumaderia, katalejuak, eta gainera zuhaitz baten ondua jarri bezata. Ez da kasuen lan bakala. Lehen komentau dugun bezala, eguzki, izue baldin bazarete eguzkixa, hemen ilargixa jartzen da eta eguzki eklipse bat dago. Baina ilargixa jarraitzen da bere bidea eta 15 egunera ilargi eklipse bat gertatzen da, bale? Hori pasauko dana abuztuak 28an. Abuztuak 28an goizeko 3 eta piku jartzen da, bez? Ez da jartzen zaz. Bale. 3 eta 23 aldian hasiko da ilargixa lurran keizpian sartzen eta hasiko da fase partziala. Ez da ilargi eklipse oso bat izango, zagatik ilargixan parte bat lurran keizpetik kanpo geratzen da, baina ilargixak hartzen da ilargi eklipsetako tonalidade gorri politxori eta politxa izango da. Goizian goiz, hori bai, goizeko 6 eta 12, abuztuako eta 8, hori, eklipse bat ikusiko dugu, ilargi eklipse bat. Ez da ikusiko amaitzen, eklipsia, zatik ilargixa lehen hau sartuko da hortzi mugatzia, bale? Ikusten duzue bigarren fase partzial hau, hemengo hau lurran keizpia da. Hau izaten da normalian terraplanistentzat notizia txar bat, ikusten da lurran forma esferikoa hemen, keizpe bezala. Eta oin arte ikusi ditugu eklipsia behatzeko modu diferentiak, baina nahi dut erakutzi eklipse baten aurrian gizakixak ze reakzio eukitzen da ben. Inglesez dago bidua, baina hizkuntzia berdin da. Importantia dana jendian espresinua eta jendian emozioa ikustia. The scientists and mathematicians can explain everything they want with their numbers and figures, but it's just a feeling and it being there and the emotion and just witnessing something like that they can't explain. 3, 2, 1. It's beautiful. Mommy, it looks like God is coming down from heaven. Never seen something like this before. Oh, it's spectacular! This is what the word unbelievable was made for. Look at it, Justin! Oh my word, look at it with your eyes! Kind of shaking right now. Unbelievable. You know, we've been hearing about how it's truly a once-in-a-lifetime occurrence, and it absolutely lived up to the billing. We just got to totality. There were cheers all around me, and it looks beautiful. Back in 1970, I was 3% away from totality, but this time, it's hard to explain.
horko gizon hori izan lan naiz ni, hemen dikurtatzutera, eklipse batzuk ikusita gero. Bueno, ikusi duzue, jendia emozionauta, ez? Jendian, esaten dabe, ez dozunian bat bez ikusi, ez dakizula zela reakzionako dozun. Guzki eklipse bat ikusi dabe, jendiak hori izaten dago, así que, bueno, ikusiko, zela emozionatzen gan eklipse honen aurrian. Ikusi dugu, gizakizak zela bizitzen da hemen, zela emozionatzen dan, baina animalizei be eragiten dutza eklipse batek, bale? Naturan eragiten dago, animalizien konportamentuan, jarraian ikusiko hemen oiategi honetan, oiarra zela, oiuak zela portatzen dien. Ter var tulja føtun i morgon, som vanligt, hønenar ui høstnar Eta ulertu meina nik ituliko zuet. Egun lasai bat zan oiategi baten. Og alt var frisalt, som da pleier. Apatien Inntil guztia mannen eskutatzen byrja askunda. skukka fyrir sjølene holken nudgetøyna, og så hente brottelig okkurst. Alasai lasai zeren oiuak, horiaz berriz barrura. Eta ja, jumbiaga gaina, granja baten ondora. Eklipsea ikustera. Gogoratu, gure planetan eklipsiak urtero 2 aldiz gertatzen die, eguzki eklipsiak 2 aldiz gutxienez. Baina ez da erreza izaten bat ikustia. Askotan, osotasuna bizi ahal izateko, milaka kilometro behar die. Aurtengoan aldiz, hemen gure baiaran biziko eguzki eklipse bat. Esan pasatzen bat 1905 urtetik. Ondala 121 urte. Urrengoa aldiz 2183 urtean pasauko da. Ikusten dozuen bezala, gizaki baten bizitza motzian, etxian bertan tokatzea, ez da erreza izaten. Oinarte ikusi ditugu behatzeko modu diferentiak, babes betaurrekoak, teleskopioak, katalejua, espumaderia, baina ziur nago, ilargiak eguzkia estaltzen da benean, gure arbasuak sentidu zuen berdina sentiduko dugula. Zirrara, harridura, emozioa, eta segaitxik ez baitza negarra be bai. Izan be, olako espektakulo batek, gauza bat gogorarazten dozku. Gizakizak ez da bela galdu, zerura begiratu eta harritzeko gaitasuna. Bueno, hau izan da dana nire partez. Eskerrik asko jatarriko lagunei, kriston laguntza egonda hemen danan atzian. Eskerrik asko laboratoriumi zientzia eta bereziki astronomiai toki hau emotearren. Eskerrik asko bai seminarizoko langilei, hau pasuek. Eta nola ez, mila esker zuei, ni bakarrik gauza bat esango zuet. Hemendik irtetzen zatenian, irtetzen bazate, sartu zatenian, baino posizio bez, eklipsia ikusteko gogo gehiagokin, ni aposin noia etxera. Eskerrik asko.